Tio Farko oso neska potentea dela, bai hori. Eta zen altzako guardio. Pues, jaten zara beraren gana eta... esaten diozu, geratzeko. Mezu bat bidaliko diot gero arratsaldean geratzeko. Vale. Neskak begira zer bidali dit batzu, uste dut niratzetik dagoela. Jo, uste dut ez dakiela neska lagun bat duzunik. Zer egin aldut? Ba, nik uste dut berarekin geratu behar zarela eta iaztu nahi duen. Ja, ni berdina pentsatzen dut nirea. Ja, baina nire ustez igual hobeto da Garazirekin geratzea. Eta berarekin geratzen bazara zango diozu neska laguna duzula. Ez da, pentsatu behar dut. Kaixo. Kaixo, preciosa. Gaza pentsatu behar dizu. Bota. Bat ezan berarekin geratuko. Eta geratuko zara? Ez dakit uste baiet. Ondo egiten zaizu? Bai, ongi izan. Berdin. Agur. Agur. Mira. Baina horiek ez dira Garazitan ere, ha? Haze pringatu da. Zara batekin nahi zenuen. Berdin zain, neska ematen zidan, ja. Indarkeri matiztaren ondorioz eskabikote askok jasotzen dugu indarkeri mota hau. Hau onartezina da, ez dauk lesbofobia. ¿Aquí empiezo yo? Bai, hasi. Zarko oso neska potentea dela. Mezu bat bidali nion. Ez ikusten nire atzamarra. Iten datenan hola nasi, Ja, zer egin aldut? ¿En qué maldades te escribes, pero?